Oiane Sánchez naz, Txatxilipurdi elkarteko kidie, eta gaur, jolasparkeak.eus atarize aurkestera nator. Jolasparkeak.eus, Txatxilipurdi elkartie, Goiena komunikazio taldie eta Olgeta proiektuak elkarlanien sortuteko jolasparkeen gidatxoa da, Euskal Herriko jolasparkeen gida bat. 2017 sortu gendun, eta bertan jolaserako aproposak dien espazio ezberdinek agertzen die. Gune honek lau taldetan sailkatute dauz, alde batetik jolasparkeak, bestetik jolasguneak, bestetik urguneak eta bukatzeko ezigun. Jolasguniek jolaserako aproposak dien kanpo espazioek die. Urguniek ura elementu nabarmena daukien jolaserako espazioak bebai. Jolasparkiek die jolaserako espresuki sortuteko espazioek eta honek daukez euren artien hainbat ezaugarri amankomunien. Danak dauz alik eta material naturalekin sortute, bestetik bertan dauzen elementuek motrizidadie sormena eta aurran abentura zena sustatzen daurie, eta bukatzeko dauz be erregintzatik abiatutako prozesu ezberdinek izen auzolanien edo prozesu parte hartzaileen bitxartez. Eta bukatzeko, gaur egun badabiz hezkuntza proiektu ezberdinetan patizuen eraldaketak itzen, ez? Eta ezigunen atal honetan erabilera publikoa duten patixo honek barne biltzen dira. Gau Santa Barbara jolasgunera etorriga bidizioa grabetan, eta bertara etorri nazen momentuen gosto batzuk ikusi daz lurrien, eta erabaki dut berau erabiltzie bidizioa grabetako, eta euskarri moduen erabiltzeko. Jolasparkeak.eus atari hau, aur, erabe, familixei dau zuzen dute, jolasgune ezberdinak ezagutu nahi dauen edo nori dau zabalik, eta bertatik, nahi dugu edo nor animau, jolasgune honek ezautzera, jolasgune ezberdinek esploratzera, eta bide batez jolasparkeak.eusek beba dauko tartetxo bat jolasparkiek proposatzeko. Horren, emetik bebai, dei egiten dugu, edozein jolasgune, jolasparke, urgune edo ezigune ezagutzen badozue, proposatu, bidali argazkizek, bidali azalpentxo bat, jarri gu gazarremanetan, eta berau txertatuko dugu, gainontzeko erabiltzaileek, honen berri eukide izien bebai.